oian hemendi lasterketak modan daudela adosengo zea, ez? Adosoi. Bai. Eta zu moda horretako partaide zela esate baldin baizuz, sartengo zea. Ez azarretu ez, gainera baiztapen horrekin ados nago modan dagoen gauza bada. Gero eta partaide gehiago dare, hain zuzen ere modan dagoelako. Baina, bueno, ez da modan dagoen kirola praktikatzen dugun guztion artean, ba, danok ez daukagu jatorrik edo kirol jatorri berdina. Ta, hor dago, azkenean gakoa, ez? Arriskua saihesteko, batek mendian ibiltzen baute dakin edo ez, ez? Bai, mendian korrika egiten hasi aurretik, mendian ibiltzen urte batzuk pasatu dituen pertsonari askon igartzen jako zelako abilesia daukan, edo pixka patoso samarra dan, ala ez, segituan igartzen da. Eta hori igartzen dan bezala, bebai igartzen da, ba, bueno, ba, arriskua ikusten duzun ala ez, eta hori ekiteko gai zan ala ez. Horregatik, ba, bueno, parte hartzen dugun guztion artean, ba, kasu oso ezberdina dare. Ez dakit, arrisku hori kasu ezberdin nakaipatu dituzu ez, ba, parte hartzaileen artean arrisku horren konstiente jendea gero eta gehiago da edo gero eta gutxiago? Nik uste dut gaur egunean gero eta gehiago. Bai, konstiente dela. Igual oindala bi urte edo hiru galetu bazoztasun gauza berdina. Ba, ordean momentuan ere, eske askuntza hau, kirolaren askuntza hau oindala hori ba, bi urte edo hiru hasi zan, eta bai. Orduan momentu hortan igual, ba, hasi berri gehiegi zegoan mundu hontan. Baina, oin momentuan, ba, hain justu ere, horri buruz asko hitz egin dalako, arrisku jaita buruz, ba, nik uste dut jendeak erota mentaliza bau dagola, eta gehiago hartzen diala kontutan egon aldian arriskuak. Ez lasterketa egunean bertan bakarria, baizik eta egunero, edo bon, astean entrenatzera irtetzen gane aldiro, ba, erabakitzeruzko orduan norutz joan, norutz ez joan, edo segunda seguraldi dago, ba, nora komeni den joatea entrenatzera. Ni bezala mendian maite dugun pertsona guztiak ez dakin erekin adoz egongo dira, nire kasuan ni bainago ordaintzean alde. Ze, eske batzutan oso oso evidentea da noin dagoen arriskua eta hankasartze asko frutzen dira. Orduan, askotan norberak ekiditu alditxun arriskuak dira eta, bueno, ba, saiatzea arren edo, ba, ez da ezer gertatzen edo olako gauza txikixe gaitxik, ba, azkenean irtetzea arrisketa talde bat lanera eta eurak ere euren burua arriskuan jartzea, ba, nik uste dute dala modu bat, ordaindu behar izatea, bada modu bat pixkat espabilatzeko danok.